Agorilako azken larun bata Luhuson, desfile koloretsu bat heldu da plazara. Publikoa, nunre handian gina da, herritarren kabalkada ikustera. Bazuen, 20 urte herriak ez zuela eskaini, dantza eta antzerkia lotzen dituen ikusgarri haundi hau. Kabalkadaren muntatzea urte bateko lana izan da Luhusotarrentzat. 4 hilabete lehenago, errepiketan segitu ditugu dantzariak. Primaderako igande goizuntan denak bilduak dira hainbat urrats lantzeko, hala nola makil dantza. Au moment du changement, en fait, vous tapez avec celui qui change intérieur aussi. Donc, pam, pam, pam. Gaur da errepika orokor bat denekin pixkat landu ditugun dantza guziak berriz ikusteko, errepikatzeko eta ere elgarrekin elkartzeko. Alima, eman zite hemen otoi. Ikusgarrian, hainbat sorkuntza eman beharko dituzte, euskal urrats tradizionaletan oinarrituak. Bada pixkat denetarik, badira lapurdiko dantza batzu, nahi du fanangoa, basen afurroko dantza batzu. Desafio bat, denek ez baitute maila berdina. Fanangoa batzuk ezakiten bat ere, eta zerrotik hasi dute. Beraz hori ere polit da, nahastea dantzari berri eta usaia gehiago dutena. Geldi! Bitartean, itzaleko lan batek ere aintzina segitzen du. Dendariek, dantzariek soinean ezagiko dituzten arropak josten dituzte. Bada anitz lan, behar dira bestiak berriz egin, saharrak araberritu, koloriak pastamai dira, behar dira berriz alegeratu bitat. Arropak bai eta pertsonaiei doazkien osagarriak bolanten maskak bezala, Luhuso 2 provintzien arteko mugan izanki jantzi bilduma aberatsa dute. Jantzi batzu basen afarrokoak eta beste batzu lapurterrekoak. Badira gonak ere, gonak 14 egiten ditugu eta basen afartarrak dira. Orotara, 200 bat herritar implikatzen dira proiektuan, 900 biztanle konda dituen herriuntan. Proiektu biziki ederra da, egerteko bagira gazte batzu, zaharrak, haste guziz usten dugu elgar, somaitzu ez ginitin zautzen eta manera da bat errian giro bat sartzea. Ikusgarri hau muntatuz, Luhusotarrek aspaldiko ohidura berpizten dute. Lapurdin eta Basen-Nafarroan 20. mende erditsu arte, emanaldi bereziak eskaintzen zituzten plazetan Tobera Munstra izenekoak. Desfile bat eta euskal dantzen artean, antzerki satiriko bat alegiazko auzi batekin. Hortik, heldu zauku kabalkada, azken urte horietan berriz agertzen dena Euskal Herrian modernizaturik. Luhuson, antzerkiak preseski toki importanta badu. Peio Berterretx taula zuzendariak lagundurik herritar talde batek testua idatzi eta ondu du, herriko istorioetaz eta bizi publikoaz irri egiteko helburuarekin. Piskat kritikatzen ditugunez eta auzi sozial batzuk main gaineratzen ditugunez, txatzen girako jodetzen hori bukaera arte eta gure sukalde lana egiten eta gero eramaiten plazara. Bazuen funtzio bat nuna auzitzen zen, pertsona baten jarrera komunitateak kondenatzen zuena, Tobera baten bidez auzitzen zen. Bistan dena, ez da hori aipatzen gaur egun, ez gira sartuko lako justizia batetan, eta ez da gure tokia, helburua eta nahia. Emanaldiaren tenorea, antzerkilariek beren kritika plazaratzen dute lehen aldikotz dantzen artean. Hemen adibidez Euskal Herriaren irudi folklorista trufatuz. Herritar maitiak, aurkeztuko dizuet, Luhuso berbizteko azken asmakuntza. Lieu de vie berria.
bada olako dualitate bat, nahi duzu dantzaria eta antzerkilarian artean. Egiazko gizartean botz gabekoak direnak, eta dantzan direnak dira pixkat jauntuak, erriko jauntuak, edo ederen poderea badutena. Hor, momentu hortan, pixkat gauzak uzkaltzen dira, eta beraz ez zirenak agertzen gizartean edo tipituak direnak, hor plazartzen dute eta erraiten dute badutenak. Agertoki bakotsa bururatu eta dantzariak berriz itzultzen dira plazara. Antzerkilari onak, dantza mota desberdinak, makilekin, lehengo dantzak, waikoak, eta biziki polita. Dena ongi pasatu da, konten gira, iduriz jendeak konten dira ere. Aurten, lau kabalkada ikusi ahal izan dira Euskal Herrian. Uste dut, horrek duela motibatzen proiektu hori herri batan, horrek du pizten da beste herritarrak ezagutzeko parada, zenta gaur egun, gaurko gizartean ez dugu, baita ez bada olako aukerarik. Ustez horrek ditu aurten bildu ere bai Eleta, Arrosa, Luso edo Meaine, herria bildu, loturak egin, harremanak sortu. Elkartasuna sustatu, euskara, euskal kultura eta sorkuntza bizirik atxikiz.